Sí. Para estar. Sean. Listi. Listi. La, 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 pa. La, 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 la. Nora goaz orain? Nora goaz? Patiora zer egitera? Zer den? Wow! Ura! Orain? Urarekin jolastuko gara, ezta? Bai? Nahi duzute urarekin jolastu? Oso ondo! Plisti ta plasta, urarekin jolasean. Plasta ta plisti, busti eta busti. Plisti ta plasta, urarekin jolasean. Plasta, plisti, busti eta busti. Plasta, plisti, busti eta busti. Ibaian, txipi txapak, harri txapalenekin. Erreka zeharkatu, harri handien gainetik. Betaurrekoak buruan jarri, ondoan zer dagoen igarri. Harriak urrun bota, hori da hori jordik eta. Plisti ta plasta, urarekin jolasean. Plasta ta plisti, busti eta busti. Plisti ta plasta, urarekin jolasean. Plasta, plisti, busti eta busti. Plasta, plisti, busti eta busti. Gordeak, ezkutatuak, non dira zapaburuak. Beraguan ibilaldian, hauai divertigarria. Ibaian, txipi txapak, harri txapalenekin. Beraguan ibilaldian, hauai divertigarria. Plisti ta plasta, urarekin jolasean. Plasta ta plisti, busti eta busti. Plisti ta plasta, urarekin jolasean. Plasta, plisti, busti eta busti. Plasta, plisti, busti eta busti. Plisti ta plasta, urarekin jolasean. Plasta ta plisti, busti eta busti. Plisti ta plasta, urarekin jolasean. Plasta, plisti, busti eta busti. Plasta, plisti, busti eta busti. Ibaian, txipi txapak, harri txapalenekin. Erreka zeharkatu, harri handien gainetik. Betaurrekoak buruan jarri,
zapaburuan Beraguan ibilaldian hau bai divertigarria Ibaian txipi-txapak harri txapalenekin Beraguan ibilaldian hau bai divertigarria Plasta, urarekin jolasean Plasta, ta plisti, busti eta busti Plisti, ta plasta, urarekin jolasean Plasta, plisti, busti eta busti Plasta, plisti, busti eta busti